Eta gonbidapen bat egin nahi diogu baita ere gainontzeko alderdi politikoei. Gonbidapen bat gainontzeko hautagaiei. Saiakera politiko hau helaraziko diogu. Saiakera politiko hontan jaso dugu gure ikuspegitik, gure begiradatik, nola dagoen herri hau ziklo politikoren hasieran. Zein den momentu historikoa eta zeintzu diren herri honen erronkak eta nola egin aurre erronka hoiei. Eta gonbidapena da, datozen asteetan eztabaida politikoa maila zigotzera. Eta ohiko politikagintzaren gainetik herri honentzat interesekoa den eztabaida politiko bat egitera. Hori da gure gonbidapen zintzoa.